Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur abuztuak 5 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Aurtengo zaldua aztarnategiko indusketa kanpaina pasaden astean bukatu egin zen eta honen inguruan hitz egiteko Oiane Mendizabalekin egongo gara hizketan. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1927an, Juana Mir kazetari iruindarra fusilatu zuten frankistek, prentsan idazten zuen emakume bakanetakoa. Urte batzuk geroago, 1973an, Sobiet Batasunak Amerikako Estatu Batuek eta Erresuma Batuak entsegu nuklearren debeku partzialaren akordioa sinatu zuten Moskun. Egun berean baina 1981an, Italian emakumeen bortxaketa legeztatzen zuen erreparazio ezkontza baliorik gabe utzi zuten. Eta bukatzeko 1984an atxilotzeko agindua zuten bi intsumitxok planto egin zuten Bilboko gobernu militarren egoitzan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean Txantreako liburutegi publikoan goizeko 11 eta 12 bitarte crash tailerra egongo da Inma Gurrea, Izaskun Mujika eta Marisa Serranoren eskutik. Tailer hau 5 eta 8 urte bitarteko haurrentzat egokitua egongo da. Ostegunean, alde batetik, Ezpeletako Jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 Ipurbeltz antzerkia egongo da. Zuhaitzek eta Arbik ez dituzte ulertzen gauzei buruz dituzten ikuspuntu desberdinak, eta batak bestearen lepotik egiten dute barre. Zuhaitzentzat bizitza berdea da, Arbirentzat berriz morea. Bakoitzak bere modura ikusten ditu gauzak eta ez dute elkar ulertzen, baina hasiera batean arazo dirudien hori azkenean altxor bilakatuko da. Beste alde batetik, Mendillorriko Lakua parkean gazte harrigarria TS Espibet filma jarriko dute gaueko 10:00. Ostiralean, The Titaniansen kontzertua egongo da iluntzeko 8:00 Gaztelu Gibelen. The Titanians Iruñeko roots reggae talde bat da. Duela 6 urte baino gehiago 0, reggae band izenarekin sortua. Urteotan tokiko jai ugarienetan hartu du parte, bai eta hainbat jaialdietan ere. Beti ere kultur eszena jamaikarra Iruñean errotzeko eta handitzeko. Azken diskoa aurkeztuko dute, Helmuga izenekoa. Igandean, Tafallan, Goxuan salsaren kontzertua egongo da iluntzeko 8:30. Goxuan salsa Nafarroako eta Kolonbiako musikariz sortutako Iruñeko saltsa taldea da. 70-80ko hamarkadetako saltsa tradizionalean oinarritzen da, orkestra handian, baina baita euskal kulturaren eragin handiarekin ere. 2024an taldeak bere bigarren diskoa kaleratu du, urak eraginen du bide. Kontzertu biran Arkakusoen plazatzoan Tafallan izanen dira musikariak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian 75 urterekin jardunean jarraitzen duten pertsonak bikoiztu egin dira Nafarroan azken 5 urtekoan. Lehen aldiz, Foru Erkidegoan erretiroa hartzeko adinarekin lan egiten duten 5.000 kotizatzaileek gainditu dira. Foru Erkidegoan erretiroa hartzeko adinarekin lan egiten duten 5.000 kotizatzaileak gainditu dira. Pertsonen erreformak erretiro aktibo eta partzialerako sarbidea birformulatzen du, eta lana legezko adinetik haratago sustatzen du. Erdiko berrian, istripuz erortzeak eragindako heriotzak izugarri igo dira. Paris 2024ko atalaren argazki nagusian, Asier Martinez dugu. Erdian, 110 esiko serian, 4. postuan amaitu zuena. Titularrean, Asier Martinez berrarentzara kondenatuta. Atal honetako beste berrietan, alde batetik Alcarazek belauna tolestu du Djokovicen aurka. Beste alde batetik, Noan Lais Thompsoni gailendu zaio 100 metroetan. Azkenik, Carolina Marinek lesioagatik izan zuen agur krudela.
Goiko berrietan, batetik Kataluniako subiranismoak beste aldera pasatzea leporatu dio erki. Bestetik, udan gertatzen diren animalien uzteak babes tokiak gainditzen ditu. Diario de Navarraren titular nagusian, Izar, Beibar, Pirineoak eta Sakana potentzia handiko auto gehien erosten diren eskualdeak dira. Iruña eta bere arroa da biztanle bakoitzeko matrikulazio gehien dituen eremua. Auto elektriko puruak partikularrek erosten dituzte batez ere. Paris 2024ko atalaren argazki nagusietan, Alcarazek zilar gazi gozoa lortu zuen tenisean eta Marin erretiratu egin zen badmintoneko finala laztantzen ari zenean. Titularrean etxipena eta mina Parisen. Carlos Alcarazek ezin izan zuen urrea irabazi eta Carolina Marinek belauna hautsi zuen. Eskuineko berrian foruzaingoak ustezko 2 piromano ikertu ditu aurten. Goiko berrietan alde batetik Lizarra prozesiora eta zapietara atera da. Beste alde batetik tapoiak ontzian itxasita doazen zergatia. Bukatzeko Eloisa Ramirezek Nafarroako erdi aroko historia kontatzen du. Gara egunkariaren titular nagusian presoen eskubideen aldeko borrokak euskal hondartzak hartzen ditu. Urteroko hitzorduari leial, Etxerartek eta Sarek euren aldarrikapen nagusiak plazaratu zituzten atzo euskal kostaldeko hondartzetan. Denok irabazten dugu eskubideen urraketarekin amaitzen denean. Argazki nagusian Iñaki Kerejazu balkoian dugu. Titularrean Gasteiz, parranda giroan ongi etorria ematen dio zeledon berri bati. Ezkerreko berrietan alde batetik Tentsiopean Beirutetik irteteko deiak gehitu dira. Libano uzteko deia orokorra da dagoeneko nazioarteko gobernuen artean tentsioa eta ziurgabetasuna nagusi diren egungo testuinguruan. Israelen azken erasoen ondoren inork ez du gatazka areagotu daitekeela baztertzen. Beste alde batetik Martinez eta Kabang bigarren aukeraren aurrean. Euskal esi lasterketariak finalerako txartela lortzeko lehian izango dira gaur ere, Olinpiar Jokoen epizentroa den estadioan. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, leku askotan eguna eguzkitsu hasiko da, baina Kantauri isurialdeko zeinbait txokotan behe-hodei ugari agertuko dira. Eguerdi inguruan ostarteak zabal daitezke, baina ondoren egunaren amaieran hodei trinkoagoak iritsiko dira eta kostaldetik gertu xirimiria egin dezake. Hegoaldean, aldiz, goizean goiz lainoa izan arren, udako giro eguzkitsua gailenduko da. Temperatura maksimoek ildo beretik jarraituko dute, baina Ebro ibarrean apur bat igo daitezke. Asteartea giro motelarekin igaroko dugu ipar partean eta bertan euri apur bat egingo du, batez ere egunaren lehen partean. Hegoaldean, berriz, hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira zeruan, baina arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeia trinkoagoak garatuko daitezke eta baliteke amaieran zaparrada trumoitsuren bat botatzea, probabilitate handiagorekin ekialdean. Ipar haizea indartu egingo da batez ere arratsaldean eta temperatura maksimoek behera egingo dute, bereziki barnealdean. Kostaldean temperaturaren jaitsiera apalagoa izango da. Kaixo, lehen esan bezala orain Oiane Mendizabalekin egongo gara Arantzaditik datorrena. Kaixo, Oiane, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, aurtengo zaldua Aztarnategiko indusketa kanpaina pasan astean bukatu egin zen, ezta? Hori da, bai, uztailaren 8an hasi genuen aurten eta 28an bukatu genituen hori landalaneko lanak, 27an egin genuen bisita eta 28an dena bildu eta bulegora berrira. Eta kontatu iguzu pixkat zertan datza kanpaina hau? Bai, bueno, pixka bat horrek urtetako indusketen jarraipena izan da, termen eraikinean lanean jarraitu dugulako, aurreko urtetik dagoeneko ja mugatu genituen eraikinaren iparraldean kokaturizu den 2 gela, baina ikusi genuen oraindik sakoneran jarraitzeko aukera zegoela,
eta beraz, aurtengo kanpainak batez ere oinarritu dira gela horiek hobeto ezagutzen, zenbat fase zituzten, zertarako erabiliak izan ziren, eta horretan aritu gara 3 astez. Eta, aipatu zuen bezala, beste urte batzuetan egin izan da kanpaina, baina noiz hasi zen hau eta zergatik, ze helburuekin? Bai, naiz da hori aurtengo kanpaina 3 astekoa izan, proiektu zabalago baten barne hartuta dago, Mendebaldeko Pirineoen erromatar galtzadari dagokiona, eta proiektu guztiaren abiapuntua edo Arantzadik 2012 urtean hasi zuen, nun galtzada erromatar baten bidea edo topatu zen, eta haren ertzeko aztarnategi desberdinak lehenik eta bin identifikatu eta ondoren karakterizatu, eta haien bilakaera nolakoa zen ziurtatzeko. Beraz, dagoeneko 12 urte badaramatzagu lanean, Arantzaldiko lantalde zabal batek, ez da soilik zalduan lan egiten, baizik eta beste galtzadaren ertzan dauden beste indusketa batzuetan ere lan egiten dugu, adibidez Artzibarren, Artziko aztarnategian, zalduak honetan Aurizberri eta Auriztartean, eta aurten lehenengo aldiz salto eman dugu baita ere Baxenafarrora, Donazarren, hau da, urrengo geldiune izango zen herrigunean ere hartu ditugulako berriro ere indusketa lanak hasi berri ditugu. Beraz, Arantzadiren kontua da, baina laguntzarik jasotzen du? Bai, noski, azkenean sarean egiten den proiektu bat da, izan ere galtzadaren proiektu honen barnean, 8 udalerri baino gehiagok parte hartutako sare bat dago, udal bakoitzak bere lurraldearen barnean dituen guneekin, ikerketekin, hitzaldiekin, dinamizazioekin parte hartzen du, Nafar gobernuaren diru laguntzak ere ezinbestekoak dira, aurten zalduaren kasurako ere Nafar parlamentuko eminda bat ere jaso du Auritzeko udalak, indusketa hauetan lanean jarraitzeko, eta azkenik Euroeskualdearen mugaz gaindiko proiektu bat ere bereganatu dugu, batez ere lortzen ditugun emaitza horien difusioan laguntzeko mugaren bi aldetan. Eta zu zalduaren zuzendaria zara, ezta? Hori da. Eta, nola bukatu zenuen hemen? Ni hasi nintzen 2015 urtean, proiektua ja abian zegoen, eta 2015 urtean beste nire adin inguruko lankide batzuekin batera, voluntario hasi ginen, gu berez Amaiurreko gazteluaren indusketako lantaldean geunden, eta bertan proposatu ziguten nahi genuen proiektu honetan ere parte hartzen hasi. Hasieran voluntario gisa, gero pixkanaka, gero eta gehiago sartzen joan nintzen, gero eta ardura gehiago hartzen. Ahalik eta 2019 urtean beka bat eskuratu nuen doktorego tesia egiteko ingurunetako erromatarkuntzari buruz, nun galtzada eta galtzadaren inguruko gune hauek ikertzea zuen funtsa, eta iaia gaur egun arte, izan ere beste beka bat eskuratu, hurrengo urteetan ere, Pirineoen ipar eta hegoaldeko dinamika hauek batera ikertzeko eta alderaketak egiteko bi isurialden artean. Eta zuzendari moduan, nola da zure lan egiteko modua, bai kanpainan eta honen aurretiko lanetan eta ondorengoetan? Onerako eta txarrerako azkenean denetarik egitea tokatzen zait. Hau da, proposamenak egitetik, baimenak eskatzetik, udalekin elkarlana, lehen esan dudan bezala guztiak sare moduan funtzionatzen du, arduan sare hori mantentzeko, bilerak egitea, ondoren ja kanpaina hurbiltzen denean, kanpaina hori antolatzea, lantalde osatzea, indusketak irauten duen bitartean, lan horien zuzendaritza eta koordinazioa eramatea, eta ondoren ere, eskuratu dugun material horren guztiaren erregistroak, kudeaketa, ikerketa, txostenak, justifikazioak, azkenean ez dago aspertzeko denborarik urte sasoi bakoitzak lan mota ezberdinak eta egiteko beharra sortzen duelako. Eta bertan zalduan zenbat pertsona zaudete lanean? Eta nola moldatzen zarete, nola antolatzen zarete? Bai, urtengo kasuan adibidez, berrikuntzetako bat izan da 3 asteko kanpaina bat egin dugula. Aurreko urteetan, 2020tik aurrera, 2 astetara murriztu behar izan du genuelako, ez genuelako hainbesteko aurrekontua. Baina urten ere berriro 3 asteko kanpaina hori berrekin dugu.
Aurtengo kasuan adibidez, 12-15 pertsona inguruko lantalde bat izan gara. Auritzeko udalaren laguntzari esker, Auritzeko eskolan hartu dugu ostatu. Orduan gure egunerokotasuna oinarritzen zen, esnatu, gozaldu eskolan bertan, prestatu, badugu lankide bat ere, sukalde lanetaz eta arduratzen dena. Hori ere garrantzitsua da, azkenean guztiek ditugulako behar batzuk eta badelako lana, bai indusketa ere moan, baina horratzean logistikan, etxea eta alojamendu antolatu eta janariak prestatuta hori guztiarekin. Eta ondoren egun oso aztarnategian ematen dugu, goizeko 9:00-etatik arratsaldeko 5:00 ingurura arte. Bertan bazkaltzen dugu, jartzen dugun karpa moduko batean eta bar. Eta arratsaldean pixka bat deitzaten da deskantsurako denbora bat, ez ere taldekideak, eta bueno, antolakuntzan gabiltzan ontzako ere, pixka bat prestatu hurrengo eguneko lanak, antolatu, planifikatu, eta beti daude egiteko gauzak. Eta aipatu bezala, aurtengo kanpaina bukatu duzue, baina aurtengo kanpaina hau hasi baino lehen, zer aurkikuntzak zenituzten eta zein aurkikuntza berri bat topatu dituzue honetan? Bai, esan bezala, aurreko urtetik hasi ginenez inguru hauek induzten, pixka bat ezagutzen genuen zer topatu genetzakin edo. Baina, bueno, izan ditugu gure sorpresak, izan ere hori 2 gela induztu ditugu. Eta gela horietako batean, aurreko urtean fase baten gehiengoa edo induztua genuen, baina honetan egin duguna da fase horren azpitik zegoen beste fase bat ere zulatu, ikusteko horren aurretik zer gertatzen zen, bat zetorren eraikinaren beste geletan ikusi dugun dinamikikin eta bar, eta hor bai izan dira sorpresak, izan ere aurretik identifikatutako dinamika batzuk lortu ditugu ikustea, baina ezagutzen ez genituen beste batzu baita ere, orain material guzti horien ikerketarekin eta bar, alderatu beharko ditugunak, hipotesi berri horietan lanean jarraitzeko. Beraz, ongi ulertu badut, hainbat atal kronologiko daude, ezta? Eta orain bat ikertu zue eta beste batzuk ikertzeko moduan zaudete? Hori da, azkenan ikusten dugu eraikin hau oso konplexua dela, 200 urtetan zehar erabileran egon zela, erabilera desberdinekin. Badirudi hasieratik terma batzuk izan zirela, baina ondoren terma horiek abandonatzen dira, eta tailer bezala berrerabiltzen dira, eta bar. Orduan, lehen urtean batez ere tailerraren fasea ikertu genuen, eta urten termen fase hori ikusi dugu, baina konturatu gera termen fase hori etzela fase bakarra, baizik eta termen fase horretan ere bi garai desberdin edo identifikatu ahal izan ditugula, eta beraz, hortan sakontzeko material dexente topatu ditugu eta ikertzen jarraitu beharko dugu, ulertzeko zer gertatu zen bi fase horietan, nolakoak izan ziren, noiztik nora joan ziren, eta zergatik eten behar izan zuten fase bat, ondoren badirudi eraikina handitzen dutelako, eta zerri dagokion handitze horri, eta zergatik batez ere abandonatzen den handitze hori hain denbora gutxian. Zan ere ikusten dugu hori, gela oso bat eraikitzen dutela berritzeko eta eraikina handitzeko, baina hortiko 30-40 urtetara abandonatu egiten dutela handitze hori. Beraz, zer pasatzen da, zer gertatzen da hor, pixka bat hortan sakontzeko gune interesgarria benetan aurtengoa. Eta normalean, zer motatako materialak aurkitzen dituzue? Batez ere, azkenan termak imaginatu behar dugu direla eraikuntza azpiegitura konplexu bat. Bazuten ura garraiatzeko kanalizazioak, bazuten aire beroa eraikinean zer banatzeko egiturak, adreiluak, baldosak, marmol zatiak eta bar. Beraz, gehien bat kantitateari dagokionez eraikuntza material horiek dira topatzen ditugun aztarnak. Egia da ere, gero zonalde asko lurrarekin eta berdintzen direla, eta orduan egunerokotasunarekin lotutako material dexente ere topatzen ditugula, adibidez zeramikak izan daitezke, aurten atera da dexente ere beira zatiak, eta ikusten dugu segurenik termen eraikin honek beirazko lehioak izango lituzkela, eta orduan argi naturala sartzeko aukera izango lukeela, hau zen eskuragarri egongo edo zeintzako, beraz erakusten dugu ere eraikin berezia edo monumentala izan zitekeela.
baita ere animalia ezurrak, janari ondarrenak segurenik izango liratekenak gehienak, metalezko objektuak, baita pixka bat guzti horrekin berreraiki dezakegu zalduan duela 2000 urte inguru biziko ziren pertsonen bizimodua eta nolakoa izango zen haien egunerokotasuna. Eta lortu duzue denbora tarte batean kokatzea? Bai, arko kronologiko bat edo, ezta? Bai, noiz sortu ziren eta noiz arte egon ziren funtzionamenduan, edo oraindik ez duzue hori lortu? Bai, nahiko ongi mugatu dugu behintzat, eraikinaren eraikuntza seguruenik aro aldaketa inguruan izango dela, hau da 0 urtearen inguruan, eta termen fasea lehenengo mendearen amaiera, bigarren mendearen hasierara arte edo irango zuena, hori guztiak Kristo ondoren. Horren ostean, ikusten duguna da, garai batean ez dugula oso ongi ezagutzen zein den biru funtzionamendua, baina gero 3. eta 4. mendean metalurgialekin lotutako tailer batekin lotura izango duela guneak. Bai, eta termen bi fasei dagokienez, ikusten dugu badela fase garbi bat, eraikitzen den garaitik, hau da, Augustoren erregaldetik, gutxi gorara mendearen erdialde ingurura arte, eta ondoren bigarren fase bat erdialde horretatik amaierara arte edo handitze fase hori izan dena, eta aurten nahiko ongi dokumentatu ahal izan duguna. Eta okerez banago bertan tradizio eta kultura nahasmena aurkitu duzu, ezta? Bai, aniztasuna da nagusi, ikusten dugulako nahasten direla inperioko beste lurraldetatik etorritako objektuak, eta ziurrenik pentsatu behar dugu ere hau estrapolatu litekeela egunerokotasuneko girora, baina baita ere bertako tradizioari jarraiki sortzen dituzten objektuak, hori zeramikan oso argi ikusten dugu, eta pentsatu behar dugu hizkuntzari, religiori dagokionez eta antzeko nahasketa bat egongo zirela, hau da, kanpoko ideia, kanpoko influentziak bertakoekin astuko zirela, eta gaur egun geratzen den bezala sortuko zela horrelako nahasketa bat, azkenean berezi egiten duena inguru hau eta desberdintzen duena beste lurralde batzuekiko egunerokotasunarekin eta objektuekin. Eta hori nola nabaritzen duzue materialetan, egiteko moduan? Bai, lehen esan dut, hori zeramikan nahiko argi ikusten dela, adibidez ateratzen zaigu zeramika mota bat, soilik Euskal Herri, Ipar Euskal Herria eta Kantauriar isurialde eta Pirinioen inguruan ohikoa dena, landetaraino edatzen dena, eta ondoren gaur egungo Asturias Kantabriaraino kostaldeko inguruan, baina soilik bertan agertzen dena, eta zeramika mota horren kantidade handiak topatzen ditugu, nahasiak erabilera bera izango duten eta inperioko beste lurralde batzuetan agertzen diren objektu edo zeramika ekoizpenekin. Orduan, horrek erakusten diguna da ere, behar beretarako erabiltzen dituztela mota ezberdinetako eta tradizio desberdinetako aztarnak, eta horrek isla izango lukela egunerokotasunean, baina ziurrenik ere beste orain arte konserbatu zaizkigun beste elementu askotan ere. Eta zer izan da aurten aurkitu zuen gauzarik garrantzitsuena edo bitxiena? Bueno, atera zaizkigu objektu dexente egunerokotasunarekin lotuak, adibidez orain oporretzen zaizkit, aurkitu ditugu brontzezko pintza batzuk, depilaziorako erabiltzen direnak, gaur egungoaren oso antzekoak direnak, jendearen oso igarri egiten zaio, nola 2000 urtean ez diren gauzak hainbeste aldatu. Behar bada, kronologiaren ikuspegitik, orain arte topatutako txamponi zaharrenetarikoa ere dokumentatu dugu, Augustoren garaikoa, hau da, lehen esan dudan bezala, termen lehen eraikuntzaren garaian sortutakoa edo, eta ongi identifikatu ahal izan du numismatikariak, izan ere gaur egungo Frantziako Nimeseko hirian egina izango zen, orduan erakusten digu ere, nola Pirinioen ipar eta hegoaldeko alden arteko lotura hori ere nabarmena zela, topatzen ditugulako azterlan pila bat, Pirinioen iparraldekoak eta baita ere Pirinioen hegoaldekoak, eta erakusten digu, pasabide garrantzitsu honek, erromatar garaian ere, garrantzi bere izango lukeela bi lurraldeetako objektuak aurkitzen ditugulako. Eta, orain bukatu zuen kanpaina eta ikerketetan hasiko zarete?
Bai, ikerketetan hasi baino, lehenengo gauza lan handiena izaten da material guztiaren garbiketa, material guztiaren sailkapena eta inventarioa. Eta lan horretarako badugu lan taldean ere praktiketako zenbat ikasle, berekin laguntzari gabe ezinezkoa izango zela lan guzti hau aurrera ateratzen, bai Euskal Herriko Unibertsitatekoak, baina baita ere parte hartu dute nupeko ikasleak eta aurten lehenengoz estreinikoz ere, adibidez Donazarreko indusketan, izan ditugu Paueko historia ikasleak baita ere. Beraz, denen elkarlanarekin eta pixkanaka lan hori guztiak egite dugu, ondoren ikerketa abiatu ahal izateko eta orain kontatzen ari naizen datu guzti hauetan berrikuntzak izateko eta ikergaiak aurrera egin ahal izateko. Eta behin ikertuak izaten direla, zer egiten duzue horrekin? Erakusketaren bat jartzen duzue? Hori izan da gero ja lortzen den diruaren eta dagoen pixkat borondatearen araberakoa edo. Sailkatzen den material guztia, guk orain ikerketan arantzain badukagu, baina ondoren dena entregatzen da Nafarro gobernuak duen arkeologia biltegi batean, eta hori jabetza publikoa denez, hori dotzeinek kontsultatu dezake. Eta gero gu saiatzen gerana da ere, hori kutxa batean biltegian gelditu ez dadin, pixka bat hori ere dinamizatzen, hau da, zuk esan duzun bezala, erakusketak egiteko aukera baldin badaude, erakusketak bultzatzen, argitalpenak, hitzaldiak, bisita gidatuak, pixka bat ondare hori ere gizartean zabaldu ahal izateko eta haren balioaz hartzeko jendea. Orain, bisita gidatuak aipatzen dituzula, uztailaren 27an egin zenuten bat, ezta? Hori da, bai, Euskualdeko deialdiaren barnean egin genuen bisita bat Donazarren eta beste bisita bat Zalduan. Eta Getxateko Zalduakoa oso arrakastetxua izan zen, 200 pertsona inguru hurbildu zirelako. Bai, euskarazko bisita bat egin genuen, beste bat gaztelaniazkoa, eta bertan urtero saiatzen garena da, pixka bat proiektuaren laburpen bat egiten, baino urte horretan egindako kanpainan azaltzen izan den induztu dugun eremua, zer objektu topatu ditugun, ze egitura eta zentzu diren topatu dugunaren lehenengo hipotesiak, eta ondoren egiten dugu baita ere erakutsi materialaren aukeraketa bat, azaltzeko hori gauzarik deigarrienak, edo lehen aipatu dudan txanpon hori ikusteko aukera egontzen, eta jendeak ere bertatik bertare ikusteko eta ulertzeko nola lan egiten dugun, zer dan topatzen duguna, eta hori jabetzeko pixka bat zeintzuk izan diren emaitzak urtekoak. Eta beraz, jende asko hurbiltzen da bertara? Bai, egia esateko udara sasoian, badago jende asko udatigarrak eta inguruan dabiltzanak, Auzperreko kanpinan ere jende asko egoten da, eta hori aurreko urteetako bisitarik jendetsuenak izan genituen aurten bai. Bueno, Jane, baina, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, azken finean baita ere gaineratu, proiektu guzti hau hasieran esan dudan bezala sare handi baten eta pertsona eta erakunde askoren laguntzari esker ateratzen dela aurrera. Beraz, eskertu proiektuan parte hartu lagundu edo interesa adierazi duten guztiei, eta animatzea ere beste edonor, bai pertsona partikularra izan edo erakundeak interesa izango balu, harremanetan jartzeko gu ere prest gaudelako sare hori handitzen jarraitzeko. Bueno, Jane, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen lana pixkatxo bat erakusteagatik. Zuei aukera emateagatik. Hurren arte. Agur. Io. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.